Gabonan hori eta... Osoko bilkurari, lehenengo eta den, urgentziazko puntu bezala proposatu nahi dut Euskararen eguneko adierazpen instituzionala gai ordenean sartutea, danotak egun moduen Euskararen eguna asterenean baita, eta ez geneukan adierazpen proposamenik batzordean, geroago etorri da, urgentziazko puntu bezala sartutea proposatzen dut. Bozkatuko dugu urgentziazko puntu bezala sartzea ala ez, Bildu, GTI eta EAJ, bale. Gai ordenaren zegarren puntua sartuko dugu. Lehenengo puntu modure dekogu arteko epeen onarpena ala badagokio. Bat hau esateko lehen inguruen? Onartuta geratzen da. Bigarren puntu modure, alkatetza dekretua, ondo inguruen batzordean kontu eman zen, ezta? Lagun zan eta lekanetan iragarrik eta esan hori nik ere gezitu zen hori gaizaka, Bidarik ere gabeko zuen. Urrengoko puntue, kaleko salmenta, txosna eta barrakako ordenantzaren hasierako onespena ala badagokio. Hemen inguruan ere, batzordean azalpenak eman dira, bai artekoan eta bai beste batzuetan baita ere, parte hartze prozesua ere egin dalako, asmoa da, jai zein ez jaietan, herrien, txosna, kaleko salmenta eta barrakan inguruen araudi bat eukitea, gaur egunerat ez dugulako aukita, apurtzuet diskrezionala izan da, apurbeto hori guztie, batute aukitean da asmoa. Ordenantza honen proposamena batzordean aurkeztu zen eta aldeko diktamena dauka, EAJaren bi aldeko botorekin eta GTIren aldeko boto batekin. Diktamen berbera, onartuko dugu, onartzen dena da ez Bildu, GTI eta EAJ. Beraz, ordenantza onartuta geratzen da, eta orain, hilabeteko publikazioa. Bizkaiko aldizkai ofiziale da bidez eta hogeita hamar egunez. Oso, ondo, plazu hori pasatzen danean, herritarrei informatuko jake ordenantzaren inguruan. Reklamazio horik ez badago, behineko zenartuara, behin betik izela. Urrengoko puntua dekogu, azaroaren 25-ko adierazpena, danotak egun moduen, azaroaren 25-ean, emakumeen kontrako indarkeriaren kontrako eguna da, eta eudelek proposaturiko adierazpena dekogu bere bai hemen Gatikako udalan, batzordean irakurri egin izan ja, ez dakite irakurtzeko behar esanik dagoen, nahi baduzu udaleko konpromisoak irakurriko ditugu, publikoki, zertara konprometitzen garen adierazpena onartu ezkero. Udalak ondokoak gauzatzeko konpromisoa hartzen da. Zerbitzuak hobetzen lagundu. Sostengu zerbitzuzko sare bat gauzatzearekin batera emakumeei arreta osoa bermatzeko bere onera etor daitezan. Ahalduntze feminista eta banakako erreparazioa ikuspegi nagusi hartu du. Bizirik atera diren emakumeak entzun, prebentzio eta segurtasun neurriak diseinatzeko. Emakumeei bizirauten eta babesten balio dieten aurre emate estrategiak balioan jarriz. Emakumeen ondoan egon, laguntza zerbitzuetatik hasita eta bizi izandako indarkeriari buruzko beraien errelatua sortzeraino. Ulertzen baita indarkeria hori menderapen eta kontrol mekanismoa dela, gizarte sistema patriarkalean eraikia. Ekimen kolektiboei laguntza eman, laguntza taldeak eta plataforma. Hartara, bizirik irtendako emakumeek indarkeria horri buruzko errelatu kolektiboa landu dezaten eta hautsitako eskubideak zein erreparazioa aldarrika ditzaten. Biktimen salaketa eta erreklamazio prozesuetan laguntza eman. Emakumeek adierazitako testigantza eta beharrak egiaztatzeko. Aldiro indarkeria matxistaren biktimen aldeko aitorpen publiko eta erreparazioko ekitaldiak egin. Individualak zein kolektiboak. Emakumeen erresistentzia memoria berreskuratzeko ikerketak. Omenaldi ekitaldiak. Emakumeen memoria eta errelatuak jakinarazteko jardunaldiak. Gazteekiko sentsibilizazio tailerak eta da. Eta azkenik, elkarlanean jardun mugimendu feministako ordezkariekin, adituekin eta indarkeria matxistatik bizirik irtendako emakumeen biktimen kolektibo eta elkarteekin.
adierazpenaren inguruko diktamena bere bai badekogu, orduan aldeko botoak 3 izan ziren, 2 EAJ-PNV-renak eta beste bat GTB-nak, diktamen berbera eta proposamen berbera gainean jartzen dugu bere bozketarako. Bildu, GTI eta EAJ, zelatzen da. Hurrengoko puntua da, Gatikako udalean euskararen erabilera normalizatzeko plana 2018 eta 2022 urteak. Hau ere bai batzordean aurkeztu zen, hemen dakigunok badakigu zer da, plangintzak egiten dira 4 urtero, Gatika udalarako euskararen erabilerako planan inguruan, hau betekizuna izaten da gainera derrigorrezkoa gero euskararen inguruko diru laguntzak eskatu ahal izateko bai Aldundian eta bai Jaurlaritzan. UEMaren eskutik datorkigu berak egiten dugu diagnostiko lana eta bar, eta bera egintza zehatzak 4 urte hauetan eraman beharrekoak ere zehazten ditu. Hau gaur onartuta geratuko balitz, hurrengoko batzordean UEMako teknikaria bera etorriko da guri lasaiago plana bera saltzeko, ekimenak eta bat, martxan jartzeko kronograma bat. Honen inguruan baita ere, diktamena daukagu, 3 aldeko bozkarekin, EAJ-PNV-ren 2 aldeko bozka eta GTIren aldeko bozka bat, eta diktamen berbera, proposamen berberarekin, mahai gainean jartzen dugu bere bozketa. Bildu, GTI eta EAJ, harin eginoa, gauza asko gugia badakigu, konstantzia lotu duen horregatik ezaten dodaz. Orduan, euskararen erabilerako normalizatzeko 2018-2022 plana onartuta geratzen da. 6. puntu bezala, euskararen eguneko adierazpena irakurriko ditu. 2018ko euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Bizi prest, egunero delako euskararen aldia. Bizi prest, alaze datorkigu euskara bere aurtengo nazioarteko egunean. Eta alaze doa etorkizunerantz. Mingainetan, pantailetan, uinetan, bizi-bizi. Zehar nahitarako prest. Etxean bizi-bizi, kalean bezala. Bizi-bizi eskolako jolastokian, ikasgelan bezala. Lantokian bizi-bizi, lagunarteko solasaldietan bezala. Bizi-bizi osagilearenean, saltokian bezala. Zuzeneko harremanetan bizi-bizi, virtualetan bezala. Bizi-bizi kirolean, liburuetan edo zineman bezala. Prest gaudelako gu euskal herritar gehienok hori horrela izan dadin. Prest gaudelako euskarari gure hitzenegoak eskaintzeko, ahotan belarrira, bihotzetik bihotzera. Burutik burura egalda dadin. Samur bezain indartzu. Dakigula, mintzatzen ez dena baita euskara eskaz bakarra. Prest gaude eta gogotsu. Euskarak gure ahoan bizi-bizi dantza egin dezan. Gogotsu gaude eta prest gure belarrietan atseginez onartzeko euskararen soinua. Dakigula, entzuten ez dena baita euskara kaskar bakarra. Prest gaudelako eta ezin gogotsuago, euskaraz ere gero eta gehiago bizitzeko. Ingurune guztietan, eginkizun orotan, natural, bizi-bizi. Euskal hiztunok horretarako egin behar dugun urratsa ez da txikia, ez erraza. Borondate aktiboa eskatzen digu. Erosokeriari izkin egitea eskatzen digu. Sakon errotutako ohiturak aldatzea eskatzen digu. Kontzientzia ahalegin sendoa eskatzen digu. Euskaraz ere herritar izateko aukera egitea eskatzen digu. Eta eskatzen digu batez ere, euskaldun izatetik euskaldun bizitzera doan tartea gainditzeko jokaera aktiboa. Eta etengabea. Euskararen erabileran egin beharreko urrats erabakigarri hau zinez da gizarte eraldaketa zabal sakona. Neurri historikoa duena, gure gizartearen baliakabidean mugarri izango dena, bilakabidean dakatu. Eta neurri horretako aldaketa guztien antzera, adostasuna du elikagai nagusi, prestasun eta prestutasunarekin batera. Euskararen gizartea, gizartearen euskara. Adostasuna eta batasuna dira beraz bidea, euskarak batura behar duelako, ez kenketa, biderketa behar du, ez zatiketa. Herriaginteak, gizarteak, bere dinamika propiotik sorturiko erakundeak, herritar guztiok eta gutariko bakoitza, denokara aldi berean euskararen erabilera eraginkortasunez areagotzeak ezinbestekoa duen adostasun zibil zabalaren osagai eta eragile. Aldi berean garen bezala,
haren onuradun eta bultzatzaile, bideratzaile eta babesle. Baina aktibotasuna, praktikotasuna da adostasun horren osagarri nahitaezkoa. Aski ez delako, honezkero, aldarrikapen hutzen limboan galtzen diren asmo arranditsuak plazaratzea. Atzean utzi behar dugulako beste inok euskararen alde egin lezakenaren zain egotea. Lorgarria delako, erabat, euskararen erabilera hazkunde iraunkorraren bidean jartzea. Baldin eta herritar bakoitzak euskara espainetara eramateko bere erabaki pertsonala gauzatzen badu. Hori eta ez besterik delako azken finean gizartearen helburu kolektiboa, aukera pertsonal ugariren batura. Eta egingo dugu. Munduari euskaraz ere helduz, euskararentzat belarria zein gogoa prest izanez, euskara ahoz zein idatziz bizi-bizi eskainiz, euskarak eguneroko bizitza aberastu dezan, eguneroko bizitzak euskara bete dezan. Elkarrekin, elkarrenganako errespetu osoz, elkarrengandik adorea jasoz, elkarri euskara eskainiz, euskara bizi indarrez sendoagotuz, bizi prest, egunero delako euskararen aldera. Bai? Adierazpen hau bozketara jarriko du. Bai, Bildu? Bai. GTI? Eta EAJ? Bai. Eta horrengoko puntu bezala dekoguz eskaerak eta galdera. Badeko ez osartzeko puntu batetan? Galdera bat dekot, deku gabiltzate bilera deku datorren astean dauen ortetzen dela Iruña. Eta galdera da zinegoan, eskunte uste dut, zure udalara pasen zauela deku zorra ordaintzeko nos ordain dugun eusareko du. Itxuz ostean, eta alde baten ezagutzen zelan dauen onartute horregotetan dauen onartute diruet, eta gero bestena ez dula hori ez dula berbain horretaz. Egin gendun batzorde batean, esnaketak horretan basarea. Komentamendu batzarde joan da gero. Udalbiltzako gutuna izan genuenean galdituz ia zerrengo genduen, adostu genuen barriro be gatika udalbiltza barruan martxan jartea, arduradunak nortzuk izango ziren, eta adostu genuen partida presupuestario udalbiltza ordaintzeko, baina eskatutako kontuen ganean esan genuen hori hor pendiente zegoela eta esan horre inoelako erantzunik eman, airean geratu zen. Batzorde batean gure artean adostu beharreko zerbait zegoela. Bai, hori holan Nikola nokio. Gehiagorik ez dugu jaso, gutunik ez nik gara. Bai. Ez que gu egon ginen batzarrean eta... Izendatu zen, pleno baten ordezkariak izendatu ziren. Zatu gana plenora ordezkariak. Baina batzorren alde horretik komentatu genuen, erabakiten genuena berriro be udalbiltza martxan jartzeagatik, baina hor kuota batzuk horrengo bizitzen guk ez dugula parte hartu aktiboki udalbiltzan urte horietan, eta ia zer egingo genuen. Bai adostu genuen kuota eta etorkizuneko kuotak eta bai sartzea parte presupuestarioan, baina ez zer egin deude horregaz. Eta ira geratu zen. Ez, eta hori udalera onzan idatzi pasasoren udalera, eta hortik aparte niri gehitu zosten bertako idazkari zalagotu uste, eta ni komentarion zelan presupuestoa aurten dekula onartuta aurtengoa. Kuota ordaintzeko dekula, baina beste ez dekula. Ez dut onartu, eta hori dela, berbain behar dela udalean, eta gero hori horrak geratu zen. Nire galdera da, aurtengo, joaten bada esatzea lagin galdetuko duzu, aurtengo ordaindu da. Ez dakit, ordainketak begok egiten ditu, galdetuko dugu. Begok aukitzen dauz, bere agendan sartuta, urtean zehar zeintzuk ordainketak egiten dituen bankoak, ez dakitzen tal, eta berateko adibidez uama ordaintzen du, ez dakizei, hilabetean. Ez azten nuen bagaz, esan zuzten hori bai, eta esan udalak ordaintzen zuela, ez dakitiko. Beiraian edo urrian, imaginatu, berateko la kalendariza, eta horren ez dakite egin badu ja ala ez, eta eginda, ez badeko eginda, galetuko txegun osko diko bindit, ez bere esan, hori kanbia behar da, eta zuok esan. Beltetek zaziken diren, urteko zein datatan egin behar den ordainketan. Uste dut, lehela gu esasadela gure, batzen jabe, Gutuna behatzen dabe, eskatzen diru. Nik ez dut jaso gutun hori. Bai, ez bada ordaintzen inoiz, eta inoiz ez da baja beremon
Jaurlaritzatik, eskatu gotzu, azkeneko Ez baina nik bai telefonoz bai aurreratu nion, berriro parte aktibo izango ginela eta kuotak ordainduko genitula urtean, baina oraindik ez genuela erabaki zer egin bezkeagaz. Hori bai ez Nik hori errazotzen, eta hori... Nik erabakita dagote, baina gure oso erabaki ontxe, nieki tresna. Hori begor izango txeko bier, egin egela ingresoa, eriketan ez dara. Bale, kospezio zer gehiago? Nik ez. Eta noz da batzar nagusia? Abibaren lau bat? Lan bat. Iruina, zateko zazpien. Uemako aiega datzuen, 10 legorretan? Bai, Nasi ezin da, hori da 10 legorretan. Legorretako da ez dut. Bai. Josenak ez dut zen dut. Gure bagozu, niri... Imei ez dut Bai, erostu. Bale, nire kuraren bukaren hori ere. Publikoak zesan gure bada. Zer,